Abestia dauka bokazio Sara Galan Fuentes Arrasatearrak eta ari da kantuak sortzen. Albuan dauka senarra, Borja Gomez Díaz Arrasatearra, gitarra, pianoa eta baxua jotzen ditu horrek. Itxialdian, bikote artistiko moduan abiatzia erabaki hauien eta etxeko estudio txikixan hasi ziren abestixak sortzen eta argitaratzen. Harrezkero kantu asko sareratu dituzte, Instagramen, TikToken eta YouTubeen dituzten Sara Galan Music izeneko kanaletan. Eta tomekero zuzeneko bat egiten daue Twitch plataformako izen bereko kanalian. Itxialdian sortutako bikote artistiko sarie, naiz eta aldez aurretik badukotzuen zeuen esperientzia musika egintzan, askotariko taldietan ebili zara zu zeu, eta zu barrez, una Ikari izeneko bikote artistikoan parte hartzen zeuen. Hori da, bai. Hori zen 2019 urtean, da nire lagun batekin, Aramaixoko lagun batekin, bisok batera erabaki gauen talde bat sortzia, beste mutil batekin bajuan, neskia gitarria jotzen zagoen eta mutikua bajuan. Baina gero, ja, zeizan COVID-an historia hau eta, azkenian itxin gauen, eta justo tarte hortan sortu gauen gure proiektu barri hau. Hori da, Sara Galan izeneko bikote artistikoa, bikote zarete eta bikote artistiko pilakatu zineten. Geratu nintzen espinita horrekin, ez, gurot zehozein, eta azkenian beti etxian Borjakin musika jotzen, coverrak itzen, eta egun baten esan zuzten, gazen konilen gainera hor udan, eta Borjak esan zuzten, gure bozu, pixo batera aldoguin taldia sortu. Zer idazten dutzezu, zer kantatzen dutzezu, Bueno, Zara? Egixet esan da, abesten dutzez, barruko deabru eta horrei, eta bebai apurtxo bat, soziadian ikusten dutenai buruz. Kritika punto batekin? Bai. Baina maitxasunez bai. Batzutan. Kantu gozuak dielako, doinuei dagokizunez, baina gozuak besteko garratzak akaso. Hori da, gauzia da, ni betik eskatzen dutzatela Borjai, doinuan aldetik izetia apurtxo bat mas dulzon. Doinuak dia goxo hauak, hori da. Bestian hitzen garrastasuna apura tarintzeko asmoz. Hori da, bai. Jendaurria mejo duzue? Bai. Hemen herrixen 3 kontzertu egin dituzue Gaztetxien, Aldai Parkian eta Herriko plazan. Hori da, bai. Zentzazio honakin? Oso, no, bai. Ez da zamurra baina, kontzertuak lotzia, zenbu zabitzalde horretatik? Ontxe da, purtxo bat saia gauzia. Baina, horre... Bazabitze? Bagabitze, ahal egintzen tabernatan edo... Baina bestela, beti dauz sare sozialak horretarako, gure kanalian YouTubeen asko igotzen ditugu gure musika, Instagramera bebai, TikTokera bebai, azkenian, tabernak izten bozkue atia, guk ere egitzen dugu beste modu batean. Baina basabitzera berian, ez da, horre aztertzen, begira, ialdo zuen beste plataforma batzuekin, haundixeuekin, beste era batzuekin. Bai, hori da. Bai, hasi ginen Uztaia partian produktore batekin, Gasteizeko produktore batekin, eta hasi ginen gure abesti batzuk grabatzen, eta etorkizun batian, agertuko da. Agertuko die. Momentuz,
ba, bueno, YouTubeen Hori da. eta Instagramen eta TikToken egongo dire. Agertuko die plataforma horretan, hori da, baina Hori da. zeuek, zango nahi, kasi kastero egoten duzu kantu bat. Azken Bai, aldizean. astero, bai, Holandaku programauta, gainera oin hasi berri gare Twitch plataforman, domekak guztitan itxen dugu direktuak, zuzenean egiten ditugu coverrak edo gure abestiak, jendia bai, jendiakin Hartu emana daukatzu hori da, harremana dauko, momentuan esaten dutzu alduztezue abestu abestia, eta justo momentuan abesten dugu. Osea, da apurtxo bat, kontzertu bat emutia bezala, baina hori da, la karta. Bai, eta oso esperientzia politxa, ez? Bai, oso divertigarria da. Eta ze sentazio daukotzu jentiak zer aurrera itxeko bultzadia muten dutzue? Bai, gainera Twitchen da plataforma oso diferentia, dauz beste artista batzuk, eta danon artean itxen dugu komunidade moduko bat, eta gure artean lagundu itxen gare be bai. Gaur kantu bat eskainikoen dozue, esklusiban ez da, geuretako. Eta tiempos difíciles da aukeratu edozuna, zer da horitzara? Ba, tiempos difíciles da trilogia baten lehenengo abestixa. Da, hitz egiten da, apurtxo bat esan dut zuten lehen, nire diabruen barnei buruz hitz egiten dut. Eta, bueno, trilogia hori bebai da apurtxo bat zelan momentu txarrenetik zelan alzaren pasau momentu on batera. Baina, bueno, dana da prozesu bat, eta nik erabaki nauen prozesu hori 3 abestitan laburtzia. Ontsa entzungo dugu, tiempos difíciles izandakoa, plazerra, eskerrik asko. Berdin, mila esker zuri. Esta es la historia que yo jamás conté, donde los días son grises y el infierno entra en tu piel. Sientes que te quema, pero no le tienes miedo. Le diste tu palabra al diablo y ahora lo llevas dentro. Pasan los días y todo sigue igual. Te miras, te hablas, te echas a llorar. Ponte la carta y sal a pasear, que al llegar a casa al demonio encontrarás. Y ahora no lo ves, pero un día lo verás. Dale tiempo al tiempo, él se ocupará. Rota, perdida, la batalla ganarás. Échale impulso a la vida, ella se ocupará. Y esas voces que hoy te suenan, suenan, tranquila que un día se callarán. Ten paciencia, mi niña, libre te sentirás. Y ten paciencia, mi niña, que libre te sentirás. Y ahora no lo ves, pero un día lo verás. Dale tiempo al tiempo, él se ocupará. Y ahora no lo ves, pero un día lo verás. Dale tiempo al tiempo, él se ocupará.